Rache Aldeondanoy, Baracaldo Sorio, Querotaguella Bogara. Gaur, es una importante hada. Es un día importante hoy. Hoy se conmemora el día de la derrota del fascismo. La Unión Europea lo conmemora de otro modo. La Unión Europea celebra el Día de Europa y se olvida de seguir derrotando al fascismo, de derrotar al fascismo que hoy otra vez asoma su rostro en Europa. No hay nada que celebrar en realidad. hori guztia esatera goaz Europako Parlamentura. Gure eskubideak aldarrikatzera eta defendatzera. Erritarren eskubideak eta herri honen eskubideak. Justizia soziala eta erabakitzeko eskubidea eta zuen eskutik goaz. Zuen eskutik egiten ari gara bidea. Zuen eskutik lortuko dugu denon artean. Gurea politika egiteko beste modu bat delako. Gurea beste politika bat de la COEMEN y Europa. Como veis, ya estamos en campaña, ya podemos pedir el voto y algunos ya pueden decir casi cualquier cosa. La derecha alertaba hoy de la insatisfacción que la ultraizquierda y los ultranacionalistas, decían ellos, han creado y generado y alentado en las calles y plazas de Europa. Yo, la verdad es que les oigo entre maravillado e indignado. Maravillado por la facilidad, por la capacidad de tergiversar la realidad de algunos políticos, e indignado porque quienes están alentando e incendiando la insatisfacción y la mala leche son precisamente las políticas y los recortes que ellos, con Troika o sin ella, están imponiendo o aplicando, y que también aquí están imponiendo y aplicando, en Baracaldo, en Ascoitia o en Berriosar. Pero detrás de esas palabras... No se oculta solo el intento de crear la sensación absolutamente falsa, como os decía Óscar, de que todo va mejor, sino también la pretensión de que en realidad los mismos gobiernos que han provocado la mayor fractura social que recordamos son precisamente los que van a resolverlo. Así que no me extrañó haber escuchado en un debate reciente a varios jóvenes dirigirse a la derecha con estas palabras. Vale ya de tomarnos el pelo. Baina kontua guzti honen atzean dagoena, hau baino askoz larriagoa da oraindik. Herritarrak ez dituzte politikan nahi. Ez dutuz ez dute protestarik nahi. Zapalduak zaudetela, lanik ez duzuela, subsidiorik ere ez duzuela, bai isilik eta kieto denak. Kalera ateratzen bazarete, errepresioa eta legeetan ere errepresioa. Ez gaituzte kalean ikusi nahi. Ez gaituzte politika egiten ikusi nahi. Ez dute herritarren parte hartzerik nahi. Eta bereziki ez dituzte kalean nahi gazteak. Ba, hause esan nahi diet gazteei, hause esan nahi dizuet. Egin ezazue politika, egin politika etxean, egin politika bikotearekin, egin politika herrian, kalean, plazan eta osoan, zuen ordua da eta gure ordua da. Eta jakina ez gaituzte Europan ikusi ere egin nahi. Esan dute ez gaituzte ikusi ere egin nahi Europan. Ez dute Euskal Herria bildu Europako Parlamentoan ikusi ere egin nahi. Bargi eta garbi esan nahi diet. Europako Parlamenturagoaz. Han entzungo da gure ahotsa. Han entzungo da Euskal Herri libre eta independentaren ahotsa. Hautezkunde hauek lagunok oso garrantzitsuak dira justizia sozialaren alde borroka egiteko eta konponbide demokratiko eszenarioa indartzeko. Erabakitzeko eskubidaren aldeko defentsa Europako Parlamentuan egiteak sekulako garrantzia du. Europako Parlamentuan eta Europa osoaren aurrean inoiz baino indarra handiagoz esan behar dugu bakearen eta konponbidearen ateak parez pare irekita daudela. Madrilek itxi egin nahi baditu ere. Oriere es El Gobierno de Urcuyo está aplicando las medidas de la Troika y del Gobierno de Madrid y lo hace porque no quiere tomar decisiones propias en Gasteiz. Lo hace porque no quiere impulsar otro modelo socioeconómico. Se niega a cambiar de rumbo y prefiere compartir mesa con Confebasque y Adegui dejando de lado los derechos de miles de trabajadores y de trabajadoras. Euskal Herria Bildu está trabajando y trabajará también en Europa por esas miles de personas que la derecha está dejando de lado. En estas elecciones, el único voto, el único que hará frente a quienes niegan nuestros derechos como personas y como pueblo, será el de Euskal Herria Bildu, el único voto. Y os pedimos el voto para llevar al Parlamento Europeo la voz de todos los sectores en lucha en este país. Para llevar la voz de los trabajadores y trabajadora, trabajadoras y de los sectores populares. Una voz que reclamará todos los derechos para todas las personas. Ese es nuestro compromiso, aquí y ahora, aquí y en el Parlamento Europeo. Da gure compromiso gobernua, askenean, eta neuriak arida emen. ez dituelako erabakiak hartu nahi. Ez duelako beste eredu sozioekonomiko bat bultzatu nahi herri honetan. Ez du norabidea aldatu nahi. Nahiago du konfebazkekin eta degirekin elkartzea eta milaka langileen eskubideak zapaltzea eta baztertzea. Euskal Herria Bildu lanean ari da eta lanean jarraituko dugu baita Europako Parlamentuan ere. Eskumak, basterrean, utzitako pertsona guztien alde, guztien alde. Hauteskunde hauetan, gure herriaren eta herritarren eskubideak zapaltzen dituztenei, aurre egiteko boto bakarra, boska bakarra, Euskal Herria bildurrena da. Bakarra, ez dago besterik. Lagunok, emaiozue botea, Euskal Herri bilduri borrokan ari diren sektore guztien boska eta hotza eramango dugulako Europako Parlamentura. Langileen eta herri sektoreen boska eta hotza eramango dugulako. Eskubide guztien aldeko boska eta hotza eramango dugulako Europako Parlamentura. Horixe da gure konpromisoa. Arditzagun, hautezkunde hauek, konponbide demokratikoen eszenarioa indartzeko, bake prozesua indartzeko, gizartea eraldatzeko. Arditzagun hautezkunde hauek presoak ere etxera ekartzen hasteko, geure buruaren jabe egiten hasteko. Europako parlamenturagoaz lagunok, eman egurre irabasteragoaz, gabon pasa eta eskerrik asko.